Mugimendu politikoak estatuaren jopuntuan eta etorkinak Frente Obreroren jopuntuan. Honetaz arituko gara gaur Burdinesian. Gabon, ongi etorri Burdinesiara, gaurkoan nirekin, Jon Agirre, Dorreta Giriano eta Peio Armazabal, ongi etorri. Gabon. Gaurko lehendabiziko gaia, La Directa komunikabideak herrialde katalanetan bigarren polizia infiltratua atera du argitara bigarrena azken urtean. Espainiako poliziaren infiltratu bat atzeman dute herrialde katalanetako hainbat mugimendu politikotan. La Directa hedabideak argitaratu duenez, polizia agente bat 3 urtez egon zen infiltratuta. Bartzelonako La Cinética zentro sozial okupatura bertaratuta hasi zituen espioitzalanak. Nortasun faltsu bat erabilita, kontrolatu nahi zituen espazio politikoetako hainbat emakumerekin izan zituen harreman sexual eta afektiboak, informazio gehiago lortzeko helburuarekin. La Directak urtebetean ezagutzera eman duen bigarren infiltrazio kasua da. Zer daukazu esateko gai honen inguruan? Nik kasu honetan azpimarratu nahiko nuke nola bereziki larria, identitate faltsu bat erabilita eta azkenean mugimendu politiko edo espazio politiko jakin batzun inguruan informazio gehiago lortzeko, nola polizia infiltratu honek harreman afektiboak, sexualak, inkluso bikote harremanak izatera heldu zen espazioetako emakume militante batzuekin, esan bezala informazioa errazago eskuratzeko helburuarekin, eta beste behin agerian gelditu dela, nola estatu aparatuek beharrezkoa ikusten dutenean edo interesgarria da, hien interesekoa dela ikusten dutenean, nola ez daukaten inolako eskrupulorik ez, haien lege propio edo inkluso buruan izan ditzakegun edo zein kode etiko edo moral urratzeko eta erabat baztertzeko eta hazteko estimatzen badute eta baloratzen badute beharra dutela, kasu honetan espazio militante edo politiko jakin bat espiatzeko, horren inguruan informazioa lortzeko, eta nola agerian gelditzen den beste behin, hainbeste kasu argitara ateratzen diren unean baitare jasarpen polizial kasu ezberdinena, kasu honetan polizia infiltrazio batena, zein garrantzitsua den estatu aparatuentzat benetan mugimendu politikoen eta espazio politikoen inguruko informazio eskuratzea, eta nola horrek ekar dezaken baitare, baldintzatu alizatea erabat espazio politiko horiek ez. Gerora informazio hori badakigulako nola erabilgarria den haientzat eta estatu aparatu horientzat eta polizia indar desberdinentzat baldintzatzeko, esate baterako txantaje egin alizateko militante desberdinei edo prozesu judizial desberdinetan froga modura erabili alizateko informazio hori guztia, ez? Nigor, agian esan duzunari jarraiki, uste dut alde batetik horrelako poliziaren jokabideek badutela helburutzat informazioa ateratzea, baina errepresioak ere badaukala helburutzat militantziarengan mina eta beldurra eragitea, nolait militantziarako baldintzak okertu eta militantzia politikoa bera zailtzeko edo jendearengan beldurra eragin eta militantziarengandik aldentzeko. Zentzu horretan uste dut nabarmena dela, kasu honetan hori ere bilatzen dela eta horrela ere hartu dela sare sozialetan eta ikusi dugun eraginean. Bestalde ere uste dut azpimarratzekoa dela gaur egun zeinetan konfliktibitate soziala nahiko apala den egoera nola dagoen ikusirik batez ere, eta gainera ikusirik nola estatuak badauzkan eskura beste 1000 tresna militantziari buruzko informazioa ateratzeko, izan mobilak kontrolatzea, sare sozialak, imaginatu ezin ditzakegun 1000 dispositibo teknologiko dauzka militantzia jasartzeko eta informazioa ateratzeko, jarraitzen duen oraindik ere horrelako infiltrazioak egiten, okupazio mugimenduan, etxebizitza sindikatuetan, ez ja talde armatuetan edo norbait pentsatuko luke horrelako egitura politiko ondo antolatuetan, baizik eta edonon sartzen duela poliziak musturra, eta honekin uste dut bukatzeko esan nahi duan ideia da, hau ez dela salbuespen bat edo ez dela nolabait
estatuaren estolderien desbiazio bat, baizik eta sistematikoki egiten duten jardunaren islada bat dela, eta horrelako batzuk ateratzen direla argitara, baina askoz gehiago ere egon daitezkela. Hemen salatu zen mugimendu sozialistak ere duela aste batzuk beste kasu bat, desinfiltrazio bat, baina militantziari kolaborazio eskaerak eta bar, eta honekin esan dugana da, sistematikoa dela jarduera hau, estatu burgesak beti jasarriko duela antagonikoa izan dakiokeen edozein indar, eta zentzorretan militantziak ere prest egon behar duela horrelakoak identifikatu eta horrelako aurre egiteko etengabe, ez dela batzuetan gertatzen den zerbait. Ni puntualizazio bezala hori izango nuke, ez? Nola da hon, baita ere, kasi izango nuke politika egiteko modu bakarra, eta dala subvenzion hau eta profesionala, ez, eta beste danak, eta independenteki antolakundu danak, nola suferiorizatzen dituen, esan dezun bezala, bai vigilantzi eta kontrol mekanismo guztioetatik hasi, inkluso olako basakei batean, ez, infiltrazioak nun, bertago militantiekin oberatzeaino, eta bar, zanaet. Hor daola, antagonismo hori, nun politik egiteko forma egoki bat eta onartu edauna eta subvenzion haue, eta bestie militantzi politiko independenti eta peligrosu esango dugu. Eta bai, gero baita ere seinalatzekoa da, edo ez dakit nola askotan konspiranoikotzat hartzen zaituzten poliziaren arriskua seinalatzeagatik testu inguru batzuetan, egoera batzuetan, eta holakoak erakusten dute benetan estatua ze puntura arte dagoen prest iristeko. Hori da lehendabiziko gaia, orain helduko diogu bigarren gaiari, bigarren gaia da Frente Obrero, eta Frente Obrerok esandako gauza batzuen harira piztu diren eztabaidak immigrazioaren inguruan. Hasi baino lehen, uste dugu komeni dela esatea, ez dela gauza positiboa olako taldei oi hartzuna ematea, gauza arriskutsua izan daitekela, baina ikusita gaiak zeson hartu duen eta immigrazioaren gaia azkenean gai garrantzitsu badela, ikusi dugu egokia gaurkoan honi heltzea. Porque es la negación de lo que somos, es la destrucción de lo que somos. Y si alguien viene aquí, se tiene que integrar. Y por supuesto que hay que defender nuestra cultura. Este tipo de gente sobra en este país. Cuando decimos que con la inmigración masiva se está colando gente como esta, de islamistas radicales, solo se describe la realidad. Esa gente no debería de estar aquí. Por eso hay que controlar quién viene o quién no viene. Iaz bete zituen 3 urte Frente Obrerok. Espainiako estatu mailako rekonstrukzion komunista taldeak sortu zuen Frente Obrero, hasieran fronte zabal modura. Frente Obreroren hitzetan Espainiako estatuan langileak ordezkatzen dituen adierazpen politiko bakarra da. Espainian langile mugimendua berreraikitze omen da bere misioa, bai eta Espainiar subiranotasuna berreskuratzea ere, Espainian errepublika herrikoi eta federal bat sortzeko. Martxan jarri zenetik sortu dute polemika Frente Obrerok Unidas Podemoseko hainbat politikariri egindako eskratxeek, translegearen kontra egindako kanpaina mediatikoek edota estetika militararekin egindako desfileek, sektore erreakzionario eta antikomunistetan lortu duten begirunea ere ezaguna da. Peio, kokatu zenezake apur bat gaia, favorez? Uste dut, luzerako ematen duela, saiatuko naiz alik eta motzen eta argien izaten, uste duelako gero Frente Obrero garatzen duen politika osoa printzipio batzuen baitan azal daitekela. Alde batetik, uste dut, hasi aurretik esan behar dugula, Frente Obrerok komunismoaren izenean egiten duela bere jardun politikoa, hau da, nolait, proiektu komunistaren erogaletzat daugala bere burua, baina komunismoak baldin eta bilatzen badu gizaki guztion askatasuna, eta askatasun unibertsal deitu dezakeguna, Frente Obrerok bi puntu printzipaletan traizionatu egiten duela programa politiko komunista. Alde batetik, azpimarratzekoa bere muturreko nazionalismoa, hau da, bere muturreko espainiar nazionalismoa gainera, kapitalismoa sistema internazional bat den garai baten, hau da, mundu mailan antolatzen den garai baten eta boterea mundu mailan antolatzen duen momentu batean, miseria ere mundu mailan antolatzen duen momentu batean, Frente Obrerok, ez Frente Obrero bakarrik, baina Frente Obrerok planteatzen duena kasu honetan bada soberania nazionala berreskuratu eta estatua erabiliz, nolabait, basakeria internazionalaren mundu horretan olako ongizate uarte bat sortzea, eta gero, gainerako estatuek egin dezatela nahi edo aldutena, baina euren proiektu politikoa mugatua dago, kasu honetan Espainiara. Honek badaramatza ere muturreko nazionalismo kultural bat defendatzera akaso gero jorratu dezakeguna. Gainera, aipatu beharra dago,
estatu egiturak indartuz zehazten dutela edo gauzatzen dela konkretuan bere nazionalismoa. Horrelako nostalgia estalinista batetik inkluso astraituz estalinismoa ze garaitan eman zen, eta ze testu ingurutan, adiez bigarren mundu gerran eta bar, bere planteatzen dutena da komunismoa badela estatu aparatuak indartuta lor daitekeen ongizate zera bat. Hori alde batetik nazionalismoa eta nazionalismoarekin bilatzen duten estatuaren indartzea. Bestalde batetik, aipatu beharko litzateke obrerismoa. Zer ulertzen dugu obrerismotzat? Obrerismoa esan dezakegu dela langileriaren anistasuna murriztea langileria industrialaren kategoria da. Lotzea langileria eta ulertzea langileria ez klase sozial bezala, baizik eta identitate modura, eta identitate modura kasu honetan 20. mendialdean hegemoniko bihurtu zen langile ereduarena, fabrikara doana, mono urdinez jantzia, fabrika handietan, eta denek batera lan egiten duten langileen. Orduan, Frente Obrerok ere kategorizatzen du langileria, ulertzen du langileria horrekin. Eta zentzu horretan langile borroka ulertzen du fabrikako borrokarekin edo borroka sindikalarekin. Esan beharrik ez dago, honek eramaten dituela gainerako langileak parasitotzat edo eskoriatzat karakterizatzera nolait inproduktiboak direlakoan edo, ez? Langabeak, etxean zaintza lanetan dabiltzan emakumeak, migranteak, euren langilerearen sujetotik kanpo geratzen dira. Orduan, sintetizatuz, esango nuke, euren komunismoaren proiektua, komunismoa noski ezin daiteke hori izan, baina eskluyentea dela alde batetik nazio bakarrera mugatzen duelako eta zentzu horretan naziotasun bakarra duen jendearentzako proiektu bat delako, eta beste alde batetik, ja soilik hori baita ere langilerearen sektore batentzako proiektu bat planteatzen duelako, ez langileria osoarentzako inkluso muga horien barruan. Orduan, justo ukatzen du komunismoaren printzipio unibertsala eta bihurtzen duena da eskluyente. Honek noski ondorio zuzenak dauzka bere praktika politikoan orain ikusiko dugunez. Ni erabat ados komentatzen zenuenarekin, ez? Eta nik uste dut azken aldian eta azken aste hauetan hainbeste polemika sortu duten bideoietan ikus daitekena badela ulerkera jakin horrek zer ekartzen duen edo zein den horren guztiaren isletako bat, ez? Hitz egiten dutenean edo hainbestetan aldarrikatzen dutenean eslogan hori los trabajadores primero, hau da langileak lehenengo, gero eta argiago dago nola ez diren ari langile guztietaz, ez? Los trabajadores primero sí, baina langile batzuk. Eta kontestu horretan kokatu behar dugu, adiez azken astetan, haien Frente Obreroren aurpegirik mediatikoena edo ezagunena dena, egiten ari den kanpaina benetan gogorra eta bortitza migratzaileak eta migrazioa seinalatzeko eta krisi garai bete-betean eta deskontentu garai bete-betean, hitz egin beharrean miseria horren erantzuleen inguruan, hau da, enpresari handien inguruan, bankarien inguruan, politikari profesionalen inguruan, nola denbora guztian seinalatzen eta kriminalizatzen ari diren migratzaileak, ez? Eta horrek ekartzen duen ere, nola iritsi diren, inkluso aldarrikatzera mugak itxi behar direla, mugak indartu behar direla, kontrol migratorioak gogortu behar direla, areagotu behar direla, badakigunean politika horiek guztiak egon badaudela batetik eta gainera horien gogortzeak zer nolako ondorioak ekartzen dituen benetan migratzen ari diren eta behar baten ondorioz migratzen ari diren pertsonentzat, ez? Sarraskiak gertatzen dira mugetan, kontrol migratorien gogortzeak ekartzen du pertsona migratzaileak edo migratu nahian ari diren pertsonek gero eta bide arriskutsuagoak hartu behar izatea adibidez herrialde batetik bestera mugitzeko eta horren adierazle da guk hemen gertu ezagutzen ditugun kasu asko adibidez bidasa inguruan baita ere eta badakigu politika horien guztien gogortzeak zer nolako ondorio larriak ekartzen dituen. Nik gai horrekin lotuta, ikustet nera bat zentralizatu dela behaien diskurtzu zentzu hortan, etorkinen kontrako diskurtzu batin, eta, azte gota behin, gezurretan oinarretutako diskurtzoa dela esan behar da, fronterak irikita daudela, DNI-ek errealo daudela, azkenengo sarraskia ikusi besteik ez dago, Melillako bailan oindala gutxi pasau zana bezala, eta DNI-ena, esango dugu, euseinek etorkinekin, kontaktuak euseinek enpadronamentua lortzeko bakarrik enukitzituen zailtasunekin, nazionalizazioako bidien enukitzituen oztopo eta barrak, ez? Eta beste gezurra hundioan ere ustez da, esatie, behaiek dira hori izatea trebitzeien bakarrak, eta, hori da gezurre, porque falange espainolatik hasi eta Europako fascismoan arte, esango dugu, diskurtsoa guztiz generalizagoa izan dela etorkinekiko. Ez, beraz,
Beste gauza da, gaur egungo esango dugu sozialdemokraziek eta alderdi politikoek hori esan berrik ez eukitzi hain esplizitoki, ze behaiek reproduzitzen sistemi kapitalismuek behak reproduzitzeu benetan kosmoizio hori bere baitan ez gizartien guztiz errotuta gotea eta zentzu komunien danodakigu etorkinen kontrako eta azkenin fragmentazio hori, langile klasien hartu fragmentazio hori bultzatzen ideia guztiz barnerauta daudela. Eta behiak erabiltzebena da, momentu konkretu hauetan, nun krisi kapitalismu izango dugu klase ertainen deskomposizio baten eta bagoitzen privilegio konkretoek galtzen nahi din momentuen fokue jartzia benetan zaurgarriena dan sektore hortan eta errezena kolpatzeana, ez? Hau da, esan den bezala, guztiz integrauta da hori gizartien eta hortiken etorri aldie, espartzan bezalako diskurtso batzuk, nun etorkinek dien baita ere euskerie galtzien problema nagusi, ez? Hau da, jutea kolpatze dugu benetan zaurgarrien sektore horiek kontunuki gabe beste faktoreana, kapitalismu bultzatze dituna, eta gaur egungo realidade sozialak, ez? Bai, nik uste aipatu duzunez Esparzak bere garaian idatzi zuen artikulua polemikoa izan zena, nolabait eskerreko ikuspegi batetik ere, baina ondorioetara iristerak orduan migranten kontrako politikat justifikatzera iritsi ziteken artikulu bat izanik, komeni dela ere begiratzen nola, hasieran aipatu ditudan bi erro horiek, nazionalismoa eta obrerismoa ere badiren sozialdemokraziaren fundamentu, kontua sozialdemokraziak nolabait estatu politika, sensato edo koherente bat egin nahi duenez ezin duela Frente Obrerok darabilen diskursoa erabili eta sozialdemokrata askori ere urruna edo arrotza egiten zaiela diskurso hori, baina nola praktikan biek edaten duten mundu ikuskera berdinetik eta nola testu inguru batean zeinetan politika sozialdemokratak egiteko margen nagusi dagoen, askotan hitz egin du horretaz burdinesian, nola irabaziaren dependentea den sozialdemokrazia eta gaur egun krisi garaian ezin diren bere politikak aurrera eraman, nola frustrazioak eta sozialdemokraziaren impotentziak azken instantzian elikatu dezaken Frente Obrero bezalako fenomeno bat edo bestelako fenomeno fasistaren bat azkenean munduaren eta realidadearen ulerkera berdina dutelako eta horrek beste soluzio batzuk eraman ditzakelako, ez? Eta Esparzaren artikulua horren adibide perfektu bat, esan dut, komunitate batean, ezker hartzalea izan den bezalako nolait antifasista dena eta etorkinen gaian eta nahiko sensibilidade izan duena historioekin, nola subkostientean ere euskararen gaiarekiko edo beti agertzen den tentsio bat migranten gaiarekin eta bar. Ni hortiken, aipako nuke ez, esango du, kapitalismuei funtzionalaz askon adierazpenak diela hauek, nun barne biltzeitu eta, oin ikusi bestegi ez dago, komunikabidez berdin ella hasi diela bakero hau behaien programa eta inbitatzen, bere garaien Pablo Iglesiasekin pasazan moduen ez, justiz funtzionala dienin momentu batzutan olako adierazpenak indarra eta pisua hartzie ez bideratzeko o ez kanalizatzeko amorru hori eta frustrazio horian benetan bidera berdan bidieta esango dugu, olako adierazpenak azaltzei ez. Eta horiana juntauta olako, lehen aipaudan bezala ez, baina olako nazionalismo ranzillo horrekin ez, atea diela bai jakobinueko eta atea diela armesila bezalako alderdiek eta bar, danak bukatze bela, igualien ez, dala, Peio Gondo aipadun bezala hasieran, komunismuek ukiu erko luke printzipio nagusi hori dana proletalguen batura hori bilatzio, kanalizatziek batasun hori dana benetan burgesi eta kapitalismun kontra bulkatzeo egite dena justu kontragoe da, ez? Bai, obrerismo horren bitartez fragmentazio bat, nun lehen aipauta bezala krisi kapitalista erdien eta gaur egungo krisi kapitalistiek zehose esanguratxue baldin badake dala justu proletarguen zati handi bat lan prozesutik ateatzie eta bere realidadie guztiz ez-eotia txikita lan prozesu hori eta hori lortzen hau ise dela, ez? Justu komunismu lortzen batura hori fragmentatzie eta benetako batasun hori ez albideratzia. Bai, eta gainera nik horri gehituko nioke nola are larriagoa den hori guztia, lehen esan dugun bezala komunismoaren banderapean egitea, ez?
ikusten ditugulako etengabe hitz egiten inmigranteak integratu behar direla, integrazioa esaten dutenean ari dira Espainiako kultura ez dakit oso ondo zerri egiten dioten referentzia, baina integratu behar dira inmigranteak, eta de hecho iritsi dira esatera ere nazionalitatea lortzeko edo nazionalitatea emateko beharrezkoa izan beharko lukela Espainiar sentitzea, edo norrez dela Espainiarra, eta beraz edo nork ez daukala eskubida nazionalitatea edo nortasun agiri horiek lortzeko, horrek daukan larritasun guztiarekin, ez? Eta etengabe seinalatzen duten zerbait da gainera, eta de hecho kriminalizatzen eta problematizatzen duten zerbait da ustez inmigranteak nola erabat segregatuta dauden, baina hori seinalatzen dutenean ez dute problematizatzen benetan zerk eragiten duen segregazio hori eta zein ondorio dituen segregazio horre, baizik eta seinalatzen dutena da nola arriskoan jartzen dena den nola gaiteko esentzia espainiar bat edo esan bezala espainiar kultura bat, ez? Eta denbora guztian integrazioaz ari direnean horri egiten diote referentzia. Nik esango nuke integrazioaz hitz egin beharko bagenu, eta ona ekarrita balioan jarri beharko genukena edo bilatu beharko genukena nolabait edo norri integratu alizatea benetan ongizatean oinarritutako eta haiek aldarrikatzen duten langileentzako proiektu batean, ez? Eta integrazioaz hitz egin behar badugu, integratu behar dugula ere bai edonor mugimendu politiko baten, lan politiko baten, antolaketa politiko baten, eta horre edonork izan behar duela lekua eta ez duela balio esateak lehen aipatu dugun bezala, langileak lehenengo, gero horre hierarkia batzuk sortu behar baditugu eta baztertuta utzi behar baditugu langileriaren sektore batzuk, gainera kasu honetan, askotan baldintzarik latzenetan egon ohi diren langileak, ez? Uste dut, gakoak hor datzala, ez? Printzipio eskluienten aurrean, guk printzipio unibertsal batzuk jarri behar ditugula mahai gainean, alde batetik. Nazionalismo, txovinismo, rantzio guztiaren aurrean internazionalismoa behar izan politiko bezala, da burgesia internazionalki antolatzen bada, gu ere internazionalki antolatu behar gara beraiei aurre egite, baina ez soilik baita ere internazionalismoa printzipio etiko modura, guk ez dugu bilatzen Euskal, edo Espainiar, edo, Espainiar, igual bat eman moskeatuko Twitterren, Euskal esan dezagun langileriaren askatasuna, guk bilatzen duguna da, munduko gizateriaren askatasuna esan dezagun, eta zenturetan munduko proletargoaren askatasuna da, behar izan etiko bat ere bada internazionalismoa, eta ero bestalde dorleta esaten zenuenetik abiatuz, uste dut obrerismo nostalgiko horren aurrean aldarrikatu behar duguna dela proletargo iraultzailearen aktualitatea, hau da, iraultzaile saritu bihurtzen lanpostuak, edo fabrikan lan egiteak, edo uniformeak, iraultzaile bihurtzen zaitu militantzia politikoak eta borrokarako grinak eta borrokarako prestutasunak. Orduan gure uste sujetu iraultzailea da borrokara batzen den langile oro eta gaur egun aztertu behar dugun nor dauzkan borrokara batzeko baldintzak. Eta gaur egun proletargoa da, aipatuan bezala, arrazializatua, emakumezkoa da langabea eta horiek antolatzeko bitarteko jarri behar ditu mugimendu sozialistak eta horretan ari gara, ez? Horregatik, mugimendu sozialistak benetan masa izaera bat izan nahi badu, izan behar du indarkeria matxistaren aurkako jarrera argi bat emakume langilearen militatzeko baldintzak aseguratzeko, izan behar ditu babes mekanismoak jende migranteak bere burua ere ikus dezan militantzia politikoan, eta Gasteizen ikusi dugu horren adibidelatz bat aste honetan, ez nola, etxebizitza sindikatuko kide bat migrante izateagatik eta papelgabe egoteagatik desauzio etxegabetze baten aurrean deportatzeko arriskuan egon den, eta beste hori multa batzuk jarri ziguten. Multak latzak dira, baina deserriratzea askoz latzago. Orduan, proletargoa antolatu behar badugu, beraniztasunean antolatu behar dugu, eta horretarako lanean gabiltza. Eta horri gehituko nioke eta gure lanari eta egin beharrei lotuta baitaren, nola ezinbestekoa den seinalatzea Frente Obrero eta Frente Obrerok islatzen duen joera politiko hori guztia, ulerkera politiko hori guztiak. Uste dut nabarmena dela eta hemen komentatu dugun guztiagatik zein arriskutsuak diren halako adierazpen politikoak, eta uste dut ezin ditugula inola ere onartu eta toleratu halako adierazpen politikoak, eta benetan adi izan behar garela, ez direla arerio politikoak, baizik eta zuzenean etxai politikoak direla, eta ez direla inola ere ongi etorriak. Ez Frente Obrero eta ez polizia.
Eta besterik gabe, hau izan da gaurko Burdin Jesia, eskerrik asko zuei eta eskerrik asko ikuslei ere.